Goizeko 9 eta 17 dira, aurrera egin beharra dugu, eta horretarako ere gurekin, daukagu eguneko gonbidatua, hain zuzen, ezin da gehiago luzatu lelopean mobilizazioa deitu du, sarek larun bat honetarako, egun, 105 euskal preso daude espetxetan, eta gogora ekarri dute presoen laurdenak zigorra betea ere baduela. Egoera honeta zein larun bateko mobilizazio hitz egiteko gurekin da, Beñat Uribe Etxeberria sareko bozeramale. Egunon. Egunon. Legezkotasuna betetze aldarrikatu izan da azken aldi honetan. Zein da une honetan euskal presoen testuingurua? Legezkotasunari eusten etzaiona, bide hortatik erantzungo dut. Hain zuzen salbuespena nabarmentzen delako euskal presoen kasuan, eta hori delako arrazoia hain zuzen egun oraindik konponbide integral bat eskuratu ez dugunarena. Esan duzun bezala, 105 euskal preso ditugu oraindikan espetxeetan, eta hauetatik erdia baino gehiago ari badira ere egunerokotasunean kalea zapaltzen, hilebeteak daramatzagu, akaso urteak daramatzagu esaten, betetako zigor urteengatik eta beste zenbait adierazlerengatik guztiek, ehuneko ehunak alegia, betetzen dituztela baldintzak, beraien zigorrak erabat etxean bukatzeko. Horre zehazki, eragile alderdiala exekutiboekin, nolako lanketak burutu ditu sarek 2025 urte honetan? Noski ere, eta azken urteetako bide berdinari jarraituz, saiatu gara urten ere adostasun zabalak erdiesten, ezberdinen arteko gerturatzeak ematen, eta eraikitzen urteak daramatzagun zubi horiek gutxienez mantendu, eta zubi horiek eraikitzen jarraitzen. Eta uste dugu lortu dugula, horretarako izan ditugu hainbat dinamika edo mobilizazio urte guztian zehar, gogoratuko dugu maiatzean puzle osatu arte dinamika egin genuela, herriz herri aritu ginenak oraindik kalea zapaltzen ez duten preso horien herrietara joanez, eta egia esan jarraipen zabala izan zuena mobilizazioak berak. Gero udako kanpainaren ondoren, urriaren 18an ere Bilboko Euskaldunan gauzatu genuen bigarren konferentzia deitu geniona, eta hor bai agian argiago ikusi genuela ezberdinen arteko adostasun hori eta alderdi, sindikatu eta beste zenbait eragileren parte hartzeaz gain, uste du biktimen auziari benetan heldu zitzaiola, zintzoki heldu zitzaiola, errespetuz eta begirunez, eta beste behin argi geratu zela ziur aski biktimak berak eta gizartea bera ere askoz ere prestuago dagoela etorkizuna hitz egiteko eta elkarbizitza hitz egiteko zenbait arduradun edo alderdi politiko baino. Hain zuzen, gaur jakineko nuke ere, ea alderdi politikoei zer eskatzen dio sarek? Eskatzen diogu noski konponbide integral horren alde lanean aritzea eta ari direnak jarraitzea noski. Behar bat bezala identifikatzen dugulako batetik, ezin delako gehiago luzatu, noski leloan esan dugun moduan, eta alderdi horiek badutelako ardura handi bat benetan salbuespenarekin amaitzeko garaian. Noski instituzioetatik ezartzen da salbuespen hori neurri askotan, salbuespenaz ari naizenean legez ari naiteke, legeak egia da orain 20, 25, 30 urteko kontestuan sortutakoak zirela, orduan salbuespena zirenak noski, eta egun 2026 urtean are eta salbuespena handiagoa suposatzen dutenak, baina ez dago oso urrutira joan beharrik, egun gaur lakuatik eta instituzio penitentziarioetatik oraindik salbuespenak indarrean jarraitzen du. Askotan errepikatu dugu, baina ikusi besterik ez dago, beste edozein arrazoirengatik espetxean zigorra betetzen ari den preso bati ezartzen zaizkion etxerako irizpide horiek ez direla berdinak euskal presoen kasuan. Eta salbuespenarekin amaitu behar dugula diogunean, eta arduradun politikoek ardura handi bat dutela diogunean, zentzu horretan ere ari gara. Hor, bestalde ere, urruntzeari ere amaiera eman zitzaion, jakin nahi dugu, ea honek nolako ondorioak izan dituen azken urte honetan? Ondorioak agerikoa dira, nik uste. Dispertsioa edo urrunketa politikaren amaierarekin batera, etorri zen espetxetako eskuduntza edo eskumena, EAEra behintzat, eta honek ekarri du etxeratze prozesua azkartzea. Beti ere, eskuduntza horretatik egin delako apustua, zigorren betetzea
ahalik eta gehien behintzat erregimen irekian egitea edo zigorraren azken urteak etxean betetzea, eta honek noski onura handi bat ekarri duela eta ikusi besterik ez dago zifretan, lehen aipatu dut, 105 horietatik erdia baino gehiago baitago egun beraien zigorrak astelehenetik ostiralera gutxienean ere etxean betetzen. Horre, zehazki, salbuespen politiketaz mintzo zinen, zehazki aipatu genezake 703 legea, 23 urte bete dituen legea. Ez dakit, pixka bate ideia egiteko lege honek nola funtzionatzen du eta zer nolako eragina dauka? Funtzionatzeko eta eragina ulertzeko nik uste dut adierazgarrienak izan daitezkela, lege hau beraz 2003 legea Aznarrek onartu zuen 2003 urtean Espainiako Kongresuan, eta legea bera aurkeztu zuen egunean Kongresuan aipatu zituen hitzak izan ziren que se pudran en la cárcel. Hitzak konkretuki horiek izan ziren. Eta uste dut adierazgarriena akaso hori izan daitekela, ez? Lege honen helburua bazelako, hain zuzen bizi arteko espetxe zigor bat ezartzea eta zigorrak integroki betetzea presoek, ez inondik ere etxera edo kalera ateratzeko aukerik eskaintzea. Batetik erabat kontraesankorra dena ustez Espainiako sistema penitentziario reintegratzaile horrekiko, erabat kontrajarria dena, eta bestetik eta aspektu praktikoetan agian hobeto ulertuko dugu zigorraren maksimoak ordura arte 30 urtetan zeuden, zigortua bazinen ere 800 urtetara edo 2000 urtetara, gero gehienezko betetze zifra bat jartze zitzaion eta 30ekoa zen, ordura arte. Lege honen berridazketarekin 40 urtera igo zen, eta bizi arteko espetxe zigorra diogunean honegatik ere ari gara. Baina gero Aznarrek berak eta bere taldeak ondo lotuta utzi zuten lege hau, oso zirrikitu gutxi utzi zituzten lege honetan, eta berridatzi zituzten kode penaleko beste zenbait artikulo. Konkretuki 78. artikuloa aipatuko dut, ze artikulo honen berridazketarekin eragin zutena zen, ordura arte zigorraren laurdena edo erdia beteta eskubidetzat jotze ziren baimenak edo 3. graduak erabat debekatzen dituelako. Ordura arte eta aipatu dut, zigorraren laurdena betetzean presoak irteera programatu edo baimenak izateko eskubidea zuen, erdia betetakoan 3. gradua eta 3 laurdenak betetakoan baldintzapeko askatasuna. Lege honen berridazketarekin irteera eta baimenak izateko eskubidea erabat ukatzen zaio, ezin ditu izan irteera programatuak eta baimenak, eta 3. gradua edo baldintzapeko askatasuna eskuratzeko bete behar da zigorraren erdia edo 3 laurdenak, baina zigor teoriko hortatik. Lehen aipatu ditudan 600, 800, 2000 dena delakoak. Orduan, praktikan erabat eragozten dio presoari kalera ateratzeko eskubide hori. Hau guztia esan da, ez dut nolabait ere sentsazio negatiborik utzi nahi, edo irtenbiderik ez dagoen sentsaziorik utzi nahi, ze azken urte hauetan eta ekipo juridiko oso potente batekin eta lanketa juridiko oso potente batekin ikusi da ondo lotuta utzi bazuten ere zirrikitu batzuk egon daitezkela eta benetan arruntasun hortara gerturatu gaitezkela zirrikitu horiei helduta. Hala ere, uste dugu ezinbestekoa dela eta lehen aipatu dudan moduan arduradun politikoek oraindik ere badute zeregina eta oraindik badute ardura handi bat konponbide horri gerturatu nahi badugu eta eskatu izan dugu eta eskatzen jarraitzen dugu 2003 lege honen deuseztatze edo indargabetzea. Jakin nahi dugu, ere baitare afera honen aurrean euskal gizartean nola ikusten duzuen? Euskal gizartean ikusi dugu azken urteetan ere bilakaera bat eta zintzoak izan behar dugula uste dugu, hain zuzen naturala den fenomeno baten aurrean gaudelako. Euskal gizarteak eta konkretuki Euskal Herriko herri gehienak edo herri askok behintzat ikusi dute azken urteetan hainbat preso izatetik, herri askoren kasuan 10 presotik gora izatetik egun presorik ez daukatela. Eta hor etorri da mobilizazioaren lausotze bat, esan dudan moduan uste duguna naturala dela eta ez dela txarra inondik ere. Urte askotako lana izan da, urte askotan aldarrikapen izugarri egonda edo mobilizazio izugarri egonda auzi honen inguruan,
eta noski honek ekarri du eta ekartzen du neke handi bat, sumatzen dena herri eta auzo askotan. Halare uste dugu mobilizazioa oraindik ere osasuntsu mantentzen dela, lehen aipatu dut, maiatzean puzle osatu arte dinamika egin genuenean herriz herri aritu ginen, orain ez dut ondo gogoratzen, baina uste dut 30 herritik gora pasa genituela, eta herri guztietan egon ziren mobilizazio osasuntsuak, gero ondoren udako kanpaina egin genuenean ere, hasi hondartzetako mobilizazioetatik, gero hiriburuetako mobilizazioetara, eta nola ez, eta uste dut mobilizazioaren parte dela ere urrian osatu genuen konferentzia, Euskaldunako aretoa bete egin genuena, alde batetik ikusten da, badagoela mobilizazioan lausotze bat, eta agian orain 10 urte atzera egingo badugu, indar korrelazio horretan badagoela apaltze bat, baina oraindik osasuntsu dagoen mobilizazio baten aurrean gaude, eta hori erakutsi nahi dugu bihar Bilbon. Hor, sarek ere, jakin nahi dut, Euskal Gatazkaren osteko elkarbizitzari zer eskatzen dion eta zer ematen dion ere? Batetik eskatzen diogu ezinbestekotzat jotzen dugun gauza bat. Uste dugu elkarbizitza gertokietara jauzi egingo badugu, konponbide baten eskutik izan behar duela, ez? Ezin aritu gaitezkela elkarbizitza agertoki batetan gaudela esanez, oraindikan sufrimenduak indarrean jarraitzen duenean, beraz. Eskatzen duguna da batetik sufrimenduarekin amaitzea. Euskal preso ieslari eta deportatuen auziarekin amaitzea, eta horren eskutik biktima guztien egia, aitortza eta erreparazioan sakontzea. Eta bestetik guk zer eskaintzen diogun elkarbizitzari, uste dut horretarako adierazgarriena izan daitekela orain aipatu dudan konferentzia hori, ez? Konferentzia horretan aipatu dut eta benetan uste dudalako ari naiz, uste dut benetan zintzoki egintzen ariketa bat izan zela, uste dut benetan empatiaz eta errespetuz aritu ginela elkarri begira, sufrimendu ezberdinetako jendea izan daitekena, baina uste dut elkarri benetan begietara begira aritu ginela, eta uste dut fruitu benetan garrantzitsuak atera zirela konferentzia horretatik. Ez bakarrik konferentzian bi atal horietan hizlari izan ziren horien gandik, noski horien gandik ere bai, Carlos Martín Beristain, Paco Etxeberria, Olatz Iglesias, izugarrizko mai inguruak osatu zituzten, gainera esperientzia internazional bat aurretikan ere entzun genuen, eta zer ikasirik ere izan genuen, baina batez ere atentzioa jarri nahiko nuke bukaeran, ez? Batez ere Joseba Azkarrak eta Maria Jauregik irakurri zuten adierazpen edo manifestu horretan. Ez da lehenengo aldia noski Maria Jauregik horrelako zerbait egiten duena, edo benetan horrelako ariketa bat ikusten dioguna Maria Jauregiri, baina han geunden ontzat nik uste dut inpaktu handi bat izan zela Mariaren ahotik horrelako hitzak entzutea, hain zuzen, etaren biktima izan da horrelako begirunez eta horrelako zintzotasunez benetan ekarpen bat egitea konponbide horri, uste dut eskertzekoa dela, eta esango nuke elkarbizitzari sarek egiten dion ekarpenetako bat hori izan daitekela. Guzti hauekin geldituko gara, eta diongo gara biharko mobilizaziora, Beñaturi Etxeberria, sareko bozeramalea, eskerrik asko gizonetan gurean izategatik. Mila esker. Goizeko 9:30 dira, eta propioki galdetu diogu, Beñati alderdiei zer eskatzen dieten, eta horrexegatik, propioki galdetu diogu hau, gero ostera zuei galdetzeko analisi mailan, eta jakin nahiko nuke, aipatu du, zehazki, konponbide integral baten alde lanean egotea, eta horre ardurak ere badaudela salbuespenari dagokionez. Ez dakit, jakin nahiko nuke, ea nola ikusten duzuen ikuspuntu hau, eskaera hau nola ikusten zuen, Maria Luisa, zurekin hasiko gara. Ni eskerrak epatea, Beñati, egin duen azalpena benetan interesgarria eta arretaz entzutekoa. Baina nik gauza batzuk aipatu nahi ditut. Elkarbizitza integrala esaten denean, zeharo ados horrekin, baina nire ustez hor
jarri beharko genuke nolabaiteko zoru bat denon artean zer dan, elkar bizitza integrala. Bestalde, zuk esaten duzun egoera etako presoena, nire ustez, eta hori oso garbi daukat, legeak ematen zaizkien zirrikitu hoiek, esaten dezun moduan, nire ustez gobernua saiatu da hoiek aprobetxatzen gobernu honek, egoera nunbait bideratzeko. Dena, zuk esaten dezuna, dena bermatzeko, nik bi baldintza ikusten ditut. Alde batetik, bat zu komentate duzu eta betetzen ari da, nunbait esaten duzu, biktimak entzutea, empatiaz, eta, bueno, Mariaren adibidea jarri duzu, nik beste adibide batzuk ere baditut, olako generositatearekin, eta olako aurrera jotzeko, talkar bizitzan sustatzeko, biktima desente daude, gehienak daude hor, alde batetik. Eta bestalde, denok kontziente izan behar gea, lege hori aldatu beharko zala. Nola bait, berme horiek, edo salbu espen horiek gainditzeko. Eta, bueno, denok dakigu ze egoera daukagu momentu honetan olako lege bat proposatzeko. Honekin ez nago esaten balones fuera, baizik realitatea. Eta, bueno, gure alderdiaren jarrera garbi dago, beti egon da oso garbi. Momentu berdin iristen ari da momentua nun planteatu behar den beste estenatoki bat. Hori ondo pentsatu behar da, eta desde luego zuk esaten dezuna ere nik ikusten dut. Euskal gizartea nun bat baretzen ari da elkarbizitza egoerak aldatzen ari dira pixkanaka, eta hori ona da, zuk esaten dezun moduan. Eta nire ustez hori hartuta nunbait abiabide bezala eraiki behar dugu denon artean, eta gu beti horretarako prest. Zara izurekin jarraituko dugu. Bai, Beñatek oso sondoa adierazi duen bezala, salbuespena amaitzea gure ustez lehentasunezkoa, premiazkoa eta are esango nuke urgentziazkoa ere badela 2026 urte honetan, hain justu nik uste horrek ekarriko duelako edo hori izango delako konponbide oso baterako oinarrizko baldintza. Nik uste badaudela zantzuak esateko azken faseetako batean egon gaitezkela eta horri begira uste dut 2026 urtea oso garrantzitsua izango dela. Eta Beñatek esan du gizartean oraindik edo gaur egun apaldu ote den aldarrikapenerako grina hori, egia da azken urteetan eman direla aurrera pauso asko, gerturatzeak ere izan dira eskumen aldaketaren ondorioz, eta badirudi esan behar nuen, badirudi ez hala da egoera hobean gaude, baina oraindik badaukagu zer aldarrikatua, salbuespen hori ez delako zilegi, eta uste dut oraindik ere aldarrikapen horrekin jarraitu behar dugula, eta ondorioz biharko manifestazio hori oso garrantzitsua izango dela bide horretan. Aitor? Bueno, nik uste denok dakigula nondik gatozen eta ze urte bizi izan genituen da bizi izan ditugun, ezta? Eta begibistakoa da 2003ko lege hori ez dela egokia, 2003ko legea nik esan nuke ez dela egokia ez da orduan ere. Ze, alderdien legearen bueltan eta eginda zegoen beste testu inguru eta beste giro guztiz ezberdin batean, eta, nahiko nabaria da, horrek ez digula balio behar ditugun zerak emateko, ezta? Hortik aurrera, nik uste gauzak hemen aipatu den bezala hobetu egin direla, onera egin dutela, eta alde hortatik, Beñatek berak aipatzen zuen lausotze hori, berak esan duen bezala naturala, normala edo ulergarriagoa da. Hortik aurrera, konponbide integrala behar da,
ni hortan ados nago, eta gaina iruditzen zait, konponbide integral hori egingo dela, azkenean pixkanaka, badoaz ateratzen, badoaz presoak badoaz pixkanaka ateratzen, orain uste dut esan duela 105 gelditzen direla, eta horrek beharko du bere denbora. Ez dakit zenbat denbora hitz egiten ari garen, zehatz mehatz, baina beharko du bere denbora, ze horrek beharko du garapen legeak, araudiak ematen dituen aukeren denbora. Eta hor uste dut guzti hori konpontzen denean eta bere onurekin eta ateratzen direnean, nik uste benetan herri honek egin behar duela halako, ez da nola esan, katarsi bat, ez? Eta hemen, gauza asko aitortu behar dira, eta bakoitzak izango du bere aukera eta bere erantzukizuna gauza horiek aztertu eta aitortzeko, eta hortik aurrera normaltasun oso batean aritzeko gizarte bezala. Ze gaur egungo politikako jardueran, esango genuke normaltasun hori bideratuta edo nahiko lortuta dagoela, ez dakit guztiz lortuta dagoen, baina bai, hein handi batean bai, eta hortik etorri daiteke gizartearen lausotzea, zentzu askotan, ez soilik gai hontan, baina benetan bizi izan genuen egoeraren eremu guztiak normaltzen direnean, eta niri normalitzaz eta asko gustatzen da, baina ez dakit nola esan. Beste egonkortu edo beste edozein gizarte bezala funtzionatu ahal izaten dugunean, nik uste hori aitortu beharrekoak aitortuta, bakoitzak badauka zer aitortu, nolabait sendatuko gaituela gizarte bezala izan ditugun zauri horietan.